Pedro jarri zan erekin kontaktuan, indala hilabete desente, ia urte bete, esango nuke. Esanez personai honekin pentsatu zutela niretzat, eta oso gustora hartu nun, ze lehenengo proiektua da nun personai bat pentsatuta dagoen niretzat, ez? Eta hori oso esperientzi ederra izan da, hasieratik horre hona alizatia eta oso aberasgarria. Gaina generazio desberdinak gaude serie hontan, eta orduan izan deun harremana oso polita izan da, eta naiz eta lan ordu asko izan, nik uste ekipoak ere alde indeula beti, eta esperientzi ederra izan da benetan. Nik nahi izate ditut grabaketa egun kompletuak. Hau da, sekuentzi asko dazkaten grabaketa egunak. Hola, sekuentzi suelte bat tokatzia baino. Niretzat grabaketa egunak izatea egun batzuk nun oso kontzentrauta egoten naizen, normalian, eta baita ere energia asko aurreztu behar izateten. Ze bestela, naiz persona bat, igual lehengo sekuentzian kriston energia uztetena, eta gero desinflatzen juten naizena. Hori urtean poderillo ikasiet, eta konzentrazioa energia hori aurrezten mantendu behar izatet. Kriston ambientia dago, oso ederra, oso naturala, ez dakit dan kontaktuan gaudelako naturakin hainbeste, itxasuakin hainbeste, baina horrek ekarri du olako benetakotasun bat, ez? Danok sentitze duguna oso barruan, egia da harreman oso ederrak aideala sortzen, eta banik adibidez Jon Mendia enun ezautzen, eta deskubrimentu bat izan da niretzat tarte asko egon gehalako elkarrekin, eta oso ederra izan dalako hor konpartiu duguna, eta Plaza Olakin ere ezautzen biztaz eta baina egia da jende ederra ematetela, eta gero nerea mazo izan da deskubrimento zoragarri poli bat, eta hoxe, oso polita izan da, jende guztiakin. Estena berezi asko egon dira, ze ambiente oso ederra egon da. Orduan bat aukeratzea pixkat zaila da. Nik esango nuke Mikelen etxea lokalizazioan egon dian danak eduki duela magia berezi bat, oso berezia, eta gero baitare hotelian grabatu genunak ere teknikoki komplikatu hauak zialako ederrak izan diala. Osea, hoiekin gehatuko nintzateke.